ezaguna da Gipuzkoak eta Gipuzkoako enpresek makina herramientan sektore bezala ze pixu daukaten, eta ona Bienale honetan etortzea hori konfirmatu egiten du. Hemen ikusten dena da bertako Gipuzkoako enpresak pixu handia daukatela Bienalean bertan, eta batipat orain dela 2 urte egon nintzen baita ere, eta ikusten dena transformazio oso handi bat. Enpresak eurek ari dira 4.0ko horretan, sensorizazio prozesu guzti horretan, izugarrizko esfortzuak egiten, euren produktu berriak ekarri dituzte, eta islatzen dena da iraultza industria handi baten erdi-erdian gaudela, eta Gipuzkoako enpresak hor aintzindari direla, mundu mailan. Hori, biztan da, guretzako ohore handi bada, harrotasun puntu bat ekartzen digu, baina horrek ez du esan nahi, etorkizunari begira, apustu egin behar ez dugunik. Guk Foru Aldundi bezala sektorearekin elkarlanean, hemendik aurrera, etorkizuneko industria elkarrekin lantzeko konpromiso hartu dugu.